Arratsaldeon, berria da mikrofonoa ere niretzako eta lehenengo eta behin ongi etorri. Gaur burutuko dugun osoko bilkura honetara, udalaren eraketako lehenengo ezohiko bilkura izango dugu, uztailaren 6ean, eta bilkura hau ezohiko bilkura bat izango da, eta lehenik eta behin galdetu nahi nizueke jaso duzuten gai zerrendarekin ados zaudeten edo ekarpenik edo egin nahi den aurrera jarraitzeko. Ados? Bale. Gaurko ezohiko udalbatza honetan 11 puntuz osatutako gaitegi bat dugu. Eta hasiko dugu bilkura gai zerrendaren ordenean. Lehenengo puntuan, udaltalde politikoen eraketaren berri ematea eta bozeramaileak izendatzea izango da gaia. Orduan, udaltalde bakoitzak, hemen presente gauden udaltalde bakoitzak, bere ekarpena egin du idatzi bitartez araudiak ezartzen duen modura, eta osatuko diren udaltaldeak, Ahotsanitz udaltaldea, EAJ-PNV edo Hondarribiko EAJ-PNV udaltaldea, Grupo Municipal Socialistas Vascos Euskal Sozialistak, eta Hondarribiko EH Bilduko udaltalde politikoa izango dira. Urrenez urren ere aipatuko ditut zeintzuk diren talde bakoitzeko bozeramaileak eta Ahotsanitz udaltaldeko bozeramailea Estitxu Urtizberea izango da. Hondarribiko EAJ-PNV udaltaldeko bozeramailea Gonzalo Carrión izango da. Grupo Municipal Socialistas Vascos Euskal Sozialistak Maria Noemi Olaizola izango da. Eta Hondarribiko EH Bilduko udaltalde politikoko bozeramailea Garoa Lekuona izango da. Puntu hau berri ematea denez, norbaitek galderarik edo zerbait esatekorik badu, udaltaldeak eratuta geratzen dira. Bigarren puntuari dagokionez, alkateordeak izendatzeari buruzko alkate dekretuaren berri ematea izango dugu. Eta honen harira, esan beharra dut, ekainaren 22an 2377 alkate dekretua sinatu nuela, non ondoren adieraziko ditudan alkateordeak izendatu nituen. Lehenengo alkateorde bezala Estitxu Urtizberea izango da, bigarren alkateorde bezala Guadalupe Queiruga izango da, hirugarren alkateorde bezala Josu Peña izango da, eta laugarren alkateorde bezala Hortzi Alonso izango dugu. Alkateorde hauek aipatu dudan urrenkeraren arabera ordeztu beharko naute nik etortzerik izaten ez dudan bilkuretara. Legez badago beste alkate orde bat izendatzeko aukera, eta momentu honetan iritzi nion, behintzat ekainaren 22an, printzipioz udalaren abiatzerako garai honetan, ni eta beste 4 alkate ordez hastea udalaren abentura berri hau, ziklo berri hau. Inolako galderarik? Oso ondo. Bigarren puntua ikusita, urrengo puntua izango litzake tokiko gobernu batzarreko kideak izendatzeari eta batzorde horren bilkuren maiztasunari buruzko alkate dekretuaren berri ematea. Ikuspegi honetatik, aipatu beharra dut baita ere, ekainaren 22an 2378 alkate dekretua sinatu nuela, eta ebatzi nuela nitaz gain, Estitxu Urtizberea, Lupe Queiruga, Josu Peña eta Hortzi Alonsorekin batera tokiko gobernu batzarra izendatzea. Asmoa dugu 15ean behin elkartzeko astelehenetan. Eta horren berri ere izan dezazuen, azalpen hau ematen dut.
Baduzute inolako galderarik? Oso ondo. Laugarren puntuari dagokionean, batzorde informatzaileen sorrera eta izen emateari buruzko proposamena izango da. Proposamena denean bozkatu egin beharko dugu, eta azalpen txiki bat, bozeramaile taldean elkartu garaia eta zeintzuk izango diren batzordeak aipatu genuen, eta batzorde hauetan, zein departamentu osatuko duten batzorde bakoitza ere idatziz pasa genizuen. Orduan, aipatuko ditut batzordeak zeintzuk izango diren, batzordeetako arduradun politikoak zeintzuk izango diren, eta ondoren batzorde hauek zenbat kidez osatuak egongo diren eta aipatuko dugu noiz elkartuko garen, ongi baderitzezue. Orduan, lehenengo zein batzorde osatuko ditugun, udalaren kudeaketa batzordea osatuko dugu, kontu batzorde berezia osatuko dugu, hori bietan arduradun politikoa ni neu izango naiz, eta nire ordezkoa Lupeke Iruga izango da. Hirugarren batzordea hiri eta lurralde antolaketa batzordea izango da. Bertan Estitxu izango da arduradun politikoa eta Noemi Odriozola izatea proposatzen dugu bere ordezkoa. Osasuna bermatzeko batzordean arduradun politikoa Lupeke Iruga izango da eta bere ordezkoa Koldo Rodríguez izango da. Nortasuna sendotzeko batzordean arduradun politikoa Hortzi Alonso izango da eta bere ordezkoa Garoa Lekuona izango da. Gizarte kohesiorako batzordean arduradun politikoa Josu Peña izango da eta bere ordezkoa Tamara Sastre izango da. Batzorde hauek osatzerako garaian talde politiko desberdinetako kideak egongo dira batzorde guztietan noski, hauteskundeetan lortutako emaitzen araberakoa, eta proposatzen duguna da, Ahotsanitz udaltaldetik 3 ordezkari izatea, EAJ-PNV-tik 2 ordezkari izatea, PSE-tik eta EH Bildutik ordezkari bana izatea batzorde horietan. Batzordea horiek aldela ostegun goizetan biltzeko deialdia egingo genuke eta udalbatza bilkura baino 15 egun lehenago gutxienez biltzeko bete beharra jarriko diogu gure buruari. Proposatzen dut ere batzorde bilerak jendaurrekoak izatea. Eta azkenik udalkideek, batzorde hauek osatuko dituzten udalkideek astebeteko epean idatziz zein batzordetara atxikitzen diren adierazi beharko dute eta epe hori bukatutakoan 10 eguneko epean osatu beharko dira batzorde hauek. Beraz, zuei luzatu nahi dizuet, hitza hartu nahi badezute, proposamenik gehitu nahi badiozue egindako alkate proposamenari. Eramango dugu bozkatzera beraz. Aldeko bozkak, hau batez ez banago oker, ezta? Ongi jasota? Bai. Bosgarren puntua izango litzateke udalbatzaren osoko bilkuren maiztasunari buruzko proposamena. Hau ere, bai udaltaldeetako ordezkariekin eta baita bozeramaile batzordean jardun ginen eta aipatu genuen nire proposamena izango zela, nire eta Ahotsanitz udaltaldearen proposamena izango zela hilean behin egitea ohiko udalbatzen bilkurak, arintasuna emateko asmoz bereziki, eta hileko azken ostegunetan burutzea ohiko udalbatza horiek. Horretaz gain baita ere adierazi nahi dut, gure buruari hilabeteroko jarduna ezartzen diogun honetan gustatuko litzaigukela uztaila eta abuztuan behintzat aldela ohiko udalbatzarik ez burutzea eta gairik egongo balira jorratzeko ez ohiko udalbatzak burutuko liratekela uztaila eta abuzteko hilabete horietan. Gaur badakit uztailaren 6 dela, San Fermin bezpera eta hemen gaudela bilduta,
egin beharko dugu ziurrenik lehenengo bilera hauetan beste udalbatzaren bat hilabete honetan bertan, baina ohikotasuna hartzen dugunean gustatuko litzaiguke irailetik ekainera arteko hilabeteroko bilkurak egitea eta ondoren uztaila eta abuztua aldela ez ohiko bilkurarik egitea behintzat. Proposamena denez, inolako ekarpenik egiteko asmorik, bozkatuko dugu beraz. Proposamena aldeko bozkak, aho batez onartuta. Eta 6. puntura pasako ginateke. 6. puntu honetan, alkatearen eskumenak tokiko gobernu batzarrari eskuordetzeko dekretuaren berri ematea litzateke. Zentzu honetan, adierazi nahi dut, udalaren kudeaketan badaudela alde batetik alkatearen eskumenekoak diren jardun batzuk eta beste batzuk udalbatzaren eskumenekoak diren jardunak legez horrela ezarrita dagolako. Iritzi diot interes publikoa gehiago bermatzeko eta prozeduretan eta gaietan koordinazio, eraginkortasun eta adostasun handiago lortzeko komenigarria dela alkateak dituen eskumenetako batzuk gobernu batzordearen esku uztea. Horregatik, uztailaren 3an sinatu nuen 2466 alkate dekretua eta ez dizkizuet eskumen guztiak banan-banan aipatuko dokumentazioan jasota duzuetelako, baina bai adieraziko dut, bai hirigintza gaietan, giza baliabide gaietan, kontratazioaren ikuspegitik, ondasunen ikuspegitik, lankidetza hitzarmenen ikuspegitik eta gizarte zerbitzuetako zenbait eskumen udal gobernu batzarrera transferituko ditudala. Eta berri ematea denez, inolako galderarik bazen dute, orain da momentua. Orduan, gobernu batzorde hau ere 15ean behin elkartzeko proposamena egiten dut eta astelehenetan elkartuko litzateke gutxienez behintzat. Berri emanda. 7. puntura pasako ginateke. 7. puntu hau ere proposamen bat da. Eta udalbatzako kidei ordainsariak, bertaratzeak eta kalte ordainak proposatzeko nahia eukiko genuke. Uste dut dokumentazioa ere helarazi zela, honen inguruan ere azalpenak eman ziren bai udal talde bakoitzakin egindako bileretan, baita udalbatza aurretik burututako osoko bozeramaileen batzordean ere, eta, aipatu nahi nuke egiten den proposamena dela alkatearen dedikazio osoa 58.866,25 euroko urteko soldata gordina izatea. Lehenengo alkate ordearena ere dedikazio osoz 53.017,30 euroko urteko soldata gordina izatearena. Gainerako alkate ordeak dedikazio osoz ere 53.017,64 euroko urteko soldata gordina izatea. Eudelen akordioa jasota dago oposizioko talde handienari dedikazio osoko zera bat, zinegotzi batek behintzat ardura izatearena eta bere gomendioa da gutxien jasotzen duen alkate ordearen 180.000ko soldata izatea eta horrela proposatzen dut 38.715,88 euroko urteko soldata gordina izatea. Egindako hausnarketan pentsatu genuen ere bai gainerako udal taldeen ordezkariei behintzat zinegotzi batek 150ko edo jardunaldi erdiko soldataren edo dedikazioa eukitzea eta
19.357,84 euroko soldata izatea proposatzen dugu. Eta horrez gain, dedikaziorik ez duten zinegotziek etortzen zareten udalbatza bakoitzeko 100 euroko dieta izatea proposatzen dugu eta batzordeetara joateagatik dieta 40 eurokoa izatea da proposatzen duguna. Eta horrez gain, jakinarazi behar dizue, dedikazio osoa edo partziala duten kargoei alta emango zaiela gizarte segurantzan, eta erabaki beharko dutela beraiek elkarkidetzan funtzionarioen A1 azpitaldeari dagokion zenbatekoan eta bai bizi eta istripua seguruan sartzea ere. Hau proposamena denez, zuen baloraziorik edo ekarpenik egiteko asmoa baldin baduzue, bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak, aho batez, barkatu idazkari jaunari galdera luzatu nahi nioke atzera eraginkortasunari buruzko hausnarketa ia puntuan bertan sartu beharko genuken edo aparte bozkatu beharko genuken? Aipamena egin behar da. Orduan, bozketa berriro errepikatuko dugu hau aipamen hau eginda edo? Bai. Bai, ados. Barkatu. Soldatak proposatzeaz aparte, udalaren jarraikortasunaren ikuspegi batetik ere iruditzen zaigu beharrezkoa dela jardunean aritu garen kideok edo nolabait atzera eraginkortasunarekin soldata jasotzeko aukera izatea. Badau legedia, idazkari jaunak aditzera eman didan bai legedi eta baita sententzietan oinarrituta egiteko aukera dago, beti ere egindako lan efektiboa aintzat hartuta. Horregatik, aurretik kargua genuen eta orain izango dugun eta izendatuak gauden zinegotzi hainbatekiko atzera eraginkortasunez soldata horiek lehen aipatutako soldata jasotzeko aukera baliatu dut. Horren harira, ni neu lehenengoa jarraikortasun horretan egon dudena, Gonzalo ere jarraikortasun bat eman dio bere ibilbideari, eta ondoren atzera eraginkortasun hori Estitxuren kasuan proposatzen dut uztailaren 1-tik aurrerakoa izatea, Josuren kasuan uztailaren 3-tik izatea, naiz eta lehenagotik izendatuta zegoen alkate orde, Hortziren kasuan uztailak 17-tik izatea proposatzen dut, eta Luperen kasuan abuztuak 1-tik. Beste udalkide hauek beraien lanean jardunean daude eta eszentzia eskatu badute ere, egikarituko da eszentzia hori, aipatu dudan datetatik aurrera, orduan proposamena egiten dugu, mailakatuan neurri batean ez delako konpatiblea bi kontratu aldi berean izatea. Ulertu da? Josun kasua ere 1-tik, Josu. Baina lana utzi zenun 3an azken eguna. Ez bestela esaten nun dekreto fetxarekin egitea, guregatik arazoi gabe. Ez inor egotia kontrato batetik bestea egunak sueltuan. Egotia bere azken egunetik urrengo egunera. Hori da, bai, eszedentziak eskatu diren urrenkeraren arabera aipatu ditut. Ez piztuta dutez? Jasota idazkaritzaren aldetik jasota epe data horiek, beraz berriro bozkatuko dugu? Bai. Bai, barkatu. Galdera bat suertatu zaigu aipatutakoarekin. Orduan PS eta EH Bilduren kasuan, ze epetaz ari gara edo nola argitzetik? Bai, izendapenaren dataren aurrera da. Orduan, izendapena gaurtik aurrera dela ulertzen dut, ez dakit gaur edo bihar egikaritzen den, idazkari jaunak adieraziko du, baina izendapena egiten den egunetik aurrera izan behar du.
Hau da, gaur onartzen dugun proposamen honetatik aurrera izango litzateke izendapena eguna gaurkoa delako. Ados, eskerrik asko. Bozketara ekingo diogu, beraz, berriro, aldeko bozkak, aho batez. Arratsaldeon. Zortzigarren puntua ere proposamena da eta lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoa aldatzeko proposamena da. Behin-behineko langileen kopurua eta ezaugarriak zehaztuaz. Honen aritik, baita ere udaltaldeekin hitz egin dugu aurretik, udala osatzerako garaian konfidantzazko karguak izendatzeko aukera ematen du legediak, eta gurea bezalako herrietan bi konfidantzako kargu gehienez izendatu ditzakegu. Honen arira, hausnarketa bat egin genuen eta hasiera batean konfidantzako kargurik izendatu ez genituela nahi pentsatu genuen, baina operatibitate ikuspegi batetik eta bestelako moduko beste hausnarketa baten ondoren, hasiera batean bat izendatzea ezinbestekoa iruditzen zitzaigun eta azkenean bi izendatuko ditugu. Neurri horretan, esan beharra daukat, aurretik onartuta zegoen lanpostuen zerrenda aldatzera behartuta gaudela, izan ere lanpostuak ere aldatu egiten dira eta funtzio batzuk aldatzen dira, hizkuntza eskakizunaren ikuspegitik ere badago aldaketaren bat, eta hori horrela egiten dugun proposamena da bi aholkulari juridiko proposatzea. Bien baldintzak berdinak izango dira eta lanpostuen zerrenda bi aholkulari juridikoen baldintzak berdinak izango dira, hirugarren hizkuntza eskakizuna izango dute, beraien dedikazioa 175%koa izango da, eta urteko ordainsaria 72.000 euro gordin 14 ordainsaritan baldin bada 175%ko jardunaldiarekin 54.000 euro gordin jasoko lukete bakoitzak. Aurretik lanpostuen zerrendan jasota zeuden lanpostuak alkatetzako administraria ziren eta aholkulari juridikoa ere. Egindako hausnarketaren ondoren, iruditzen zaigu arrazoizkoa izan daitekela egindako proposamena, izan ere udalarentzat kostu ekonomiko txikiagoa izango dute, eta uste dut ditugun erronkei aurre egiteko eta aurreko legealdia eta oraingo legealdi berriarekin lotura bat egiteko beharrezkoak izango ditugun lanpostuak direla. Horren arira, zuei nolabaiteko azalpenik edo behar baduzute edo iritzirik baldin baduzute hitza luzatu nahi nizueke. Zaldeon. Batez deigarri egiten zaigu, azkenako bi legealdietan zuen aipamenak, botzan hitz egindako aipamenak beti izan diela, ezula sinisten bi konfiantzazko kargo horietan, eta gero asesoria juridiko horretan kobratzen zuna. Baina, ikusi dugu beharrezkoa diela, eta orduan ez gara kontran egingo, eta bai alde, noski baiet, eta gero beste eskakizun batez ere azkenako urtetan beti eskatu duzute hizkuntzaren gaiarekin beti eskaren moduan beti hortan egon zeate, eta guain hori ere uko indiozute. Orduan ukalde gaude, zeren da joku modu bat, baina ikusten da eguneko lan egun horietan nolako gauzakin behar diren. Bai, eskerrik asko ekarpenagatik, bai aipatu nahi nuke alde batetik arrazoitu dut gure gustukoak ez diren lanpostuak direla hauek, baina ikusten dugu derrigortasunez zenbait gaiei heltzeko edo erantzuteko beharrezkoak direla, bereziki bat bestea jakingo duzuten bezala beste arrazoi batzuengatik
adin kontuengatik eta horrelako gaiengatik sartu dugu. Eta hizkuntz eskakizunari dagokionez, bi kasuetan, hirugarren hizkuntz eskakizuna jasotzea da proposatzen duguna, bata gaurdanik edo guk konfidantzazko pertsona ekarriko dugunak gaurdanik euskalduna izango den langilea dugu eta bestea aurretik zegoen langilea izango da eta kasu horretan jasota dagoena da 2027ko abenduaren 31tik aurrera bete beharko lukeela hirugarren hizkuntz perfilaren bete beharra. Eta ordainsariei dagokionez, bai esan beharra daukat, esfortzu bat eskatu diegula aholkulari juridiko hauei, izan ere aurretik zeukaten lansaria, alkatearenaren beraren, baina lansari handiagoa zeukan bereziki aholkulari juridikoaren kasuan. Eta legealdi berri honetarako proposatu duguna murrizketa nabarmen bat da. Aurretik zeuden bi lanpostuak kontutan hartuta baina lansarietan edo kostuan murritzagoa izango da legealdi honetan proposatzen ditugun ekarpenak aurretik zeudenak baino eta kontutan izanik alkatearen lansaria 20%an murriztea proposatu duguna eta aholkulari juridikoak alkateak baino gutxiago jasoko duela, uste dut eskatu diegun, aholkulari juridiko hauei eskatu diegun esfortzua handia izango dela. Beraz, ados baldin gaude edo bozketara eramango dugu, baina arrazoi bat emateagatik zergaitiak ulertzeko horiek aipatu nahi nituen. Galdera badakizu etorri behar zela, aipatu dugu modutan gure bileretan, baina ere kontutan izan gutxi goztute kobratuko dutena da ordu gutxi osatuko dituztela, 175, baina hala ere esan dizueten moduan, ados gaudela, ez dago elkarpinik. Ados baldin gaude, bozketara eramango dugu gaia, aldeko bozkak, aho batez, onartua. Eta 9. puntua ere proposamen bat dugu eta gai honi buruz ere jardun izan gara aurretik izan dugun bileretan eta udal talde politikoen diru esleipenerako proposamena da. Zentzu honetan aurreko legealdiko ibilbide edo proposamen berdina da maigainean jarri nahi duguna, izan ere ulertzen dugu proportzionaltasun bat bilatzen duela udal taldeen ekarpen ekonomiko honek. Hau da, talderik txikienek portzentai horretan zati handiago izango lukete eta talderik handionok neurri batean txikiago. Horrela, osagai finkoa talde bakoitzeko 1.000 eurokoa izango da eta osagai aldakorra taldeko zinegotzi bakoitzarengatik 600 eurokoa. Azalpenik edo behar bada, edo iritzirik edo baldin badago. Bozketara eramatea proposatzen dut. Aldeko bozkak. Aho batez onartuta. Eta 10. puntura pasako ginateke. Hau ere proposamena da, eta hemen zenbait udala ordezkatuta dagoen zenbait organo kolegiatu eta erakundeetarako udal ordezkariak izendatzeko proposamena izango litzateke. Aipatuko ditut zeintzuk diren erakunde horiek, eta gero aipatuko ditugu ordezkari kopurua eta proposatuko dugu aurrez gure artean nolabait proposatu ditugun ordezkariak. Txingudiko zerbitzuak elkartean badago bai batzarra eta bai administrazio kontseilua. Eta proposatzen dugu abotxanitzeko bi ordezkari izatea eta EAJ, PSE eta EH Bilduko ordezkari bana izatea bertaratuko direnak. Bidasoa bizirik elkartean 3 ordezkari daude eta proposatuko dugu
Abotxanitzeko, EAJ-ko eta EH Bilduko ordezkari bana bertaratzea. Bidasoa Txingudi Partzuergorako beste 3 ordezkari izendatu behar dira eta proposatuko dugu Abotxanitzeko, EAJ-ko eta PSE-ko ordezkari bana bertaratzea. Partzuergoan zuzendaritza batzorde bat ere badago, ordezkari bat juten dena, eta proposatuko dugu Abotxanitzeko kide bat bertaratzea. Euskal Fondoari dagokionez, ordezkari bat izendatu beharra dago, eta proposatu dugu EAJ-ko ordezkari bat bertaratzea. 4 ikastetxeetan ere ordezkaritza badugu, proposatu dugu talde bakoitzeko ordezkari bana jotea, kasu honetan EAJ-koek pentsatze du gero adieraziko duzutela arrazoia, erabaki duzute ez bertaratzea, orduan 2 eskoletan Abotxanitzeko ordezkariak izendatuta joatea proposatuko dugu, eta beste banatan, bai EH Bilduko zein PSE-ko ordezkari bana joatea proposatuko dugu. Behemendin ordezkari bat izendatu beharra dago eta Abotxanitzeko ordezkaria joatea proposatuko dugu. Hortzibiaren kasuan ordezkari bat izendatu behar da eta estatutuen arabera uste dut alkatea izan behar duela nahitan ez joaten dena. Eta barkatu. Kasino Zarreko gobernu batzordean ere ordezkari bat izan behar da juten dena eta gizarte zerbitzutako zinegotzia izatea jasota dago. Eta azkenik, San Gabriel egoitzan ere 2 ordezkari izan behar dute eta alde batetik alkatea eta gizarte zerbitzuetako zinegotzia izan behar dute ordezkatuak. Guztiok badituzute zerrendak zeintzuk osatuko dituzten erakunde bakoitzeko ordezkaritza horiek, eta iritzi badiozute hitza luzatu nahiko nizueke nolabaiteko azalpenik edo izango bazen dute emateko. Bai, aipatu duzun moduan guk eskoletakoa ez genuen bidezkoa ikusten, batez ere 4 eskola izan da Hondarbilan eta 4 talde politikoak neurketa horrekin egiten baldin bada, justuna da, baina ez dugu ikusten bakarrikan eskola batean alderri bat egotea. Egotekotan, egon beharko ginen denak denetan. Batez ere, eskol guztiak ez politikoki finkatzeko o desberdintzeko. Orduan gure ekarpena izango zen denotan egotea. Horregatik ez dugu ukuin diogu bakarrikan guk aman egotea, zen ez dugu ondo ikusten, ez SOE egilu zen eta SH Bildu talaian DBH egotea, batez ere denak denotan egotea. Hori izan da gure proposamena, hori da, batez ere. Beno, ikusi duzuten bezala edo, eta zuei aipatu genizuen bezala, gure nahia bada organo kolegiatu guzti hauetan ahalik eta ordezkaritza zabalenik egotea, eta kasuren batean gobernu taldeko inor egongo ez den ordezkaritzarik ere egongo da, eta nire nahia pertsonala izango da, elkar komunikazio bat izatearena jakiteko eremu bakoitzean zeintzuk diren hizketagaiak eta zeintzuk diren zalantzak, kezkak eta gure artean partekatzekoa. Hori da neurri batean egindako proposamen honen funtsa hori da, ez? Elkar gaitezen talde ezberdinetako kideak erakunde ezberdinetan eta erakunde horietako gobernu organo horietan pertsona bat bakarrik izendatu badaiteke, pertsona bat izendatu beharra daukagu. Horrek ez du kentzen beste kideek edo gerturatu nahi badute, gerturatzeko aukera izango dutela, eta ez gera gu izango hori oztopatuko dugunak. Guregatik bada behintzat, bertaratzeko nahia dagoen aldiro, inolako pegarik ez du jarriko, pentsatzen dut organu horietan, ezin batek bakarrik bozkatu ahal izango duela, eta informazio hori partekatu ahal izango dela. Hori da neurri batean egindako proposamenaren helburua, eta lortuko bagenu elkar komunikazio bat izatea, eta nik aipatzen nizuen adibidez Euskal Fondoaren ordezkari bat izendatzea, zertarako zen bera ere ez genula ezagutzen, niri gustatuko litzaidake kasu honetan
EAJ-ko ordezkariari proposatu diogunean ordezkaritza bakar horretan parte hartzea, transmisio lan hori udalarekin ez nirekiko bakarrik, baizik udal guztiarekiko transmisio hori egiteko aukera izatea. Eskoletan bozka bakarra izango da, baina parte hartu nahi badute beste zinegotziek, ez naiz ni izango hori oztopatuko duena. Bai, horretan ados igor, baina batez ere uste dugulako hezkuntza gaietan eskoletan apolitiko izan behar delako eta ez alderri bakoitza jartzeko eskola batean, horregatik bakarrik izan dugu. Zinegotzia gara eta jakin beharko dugu guk juten garen organu horietan gure ikuspegia ordezkari bezala herritar guztion, ordezkari bezala egiten, talde politiko batetako kide bezala egiten baino. Hori uste dut denok jakingo dugula neurri batean maila hori neurtzen eta bereziki eskolen kasuan denean politikaren ikuspegiak alde batera utzi behar baditugu usteko prestutasun osoa. Eta parte hartzeko eta informazioa eukitzeko asmoa dagoen lekuetan ez naiz ni oztopo izango, hori argi daukat. Beraz, ados baldin bagaude eta bozketara eramateko proposamena ongi ikusten badezute, bozkatuko dugu. Aldeko bozkak? Hau batez? Eta 11. eta azkeneko puntuari dagokionean, Hondarribiko kultura ondarea zaindu eta edatzeko Arma Plaza Fundazioa patronukide kopurua zehaztu egin behar dugu eta horien izendapena egiteko proposamena ekarriko dugu. Neurri honetan, edo puntu honetan, esan beharra daukat patronua osatzeko eremu zabala dagola, 7tik 13 kidera arteko izendapenak egin daitezke, eta patronuko koordinatzailearekin hitz eginez, operatibitateagatik aipatzen zidan berak pentsatzen zuela, egokiena litzatekela 7 ordezkariz osatutako patronatu bat osatzea. Horregatik, ekarri dugun proposamena, 7 kidez osatutako patronatua osatzea da, eta neurri batean banaketa hori batzordeetan egindako proposamenaren banaketa berdina izatea litzateke. Hau da, Ahotsan hitzeko 3 kide, EAJ-ko 2 kide, eta PSE eta EH Bilduko kide banarekin osatutako patronatua egitea proposatzen dugu. Kasu hontan, batzordeen funtzionamentu berdina duenez, hori da pixka bat helburua txikiagoa izango da, aurreko patronatuan 9 kidez osatutako patronatua zegon, eta proposatzen duguna orain da murriztea bira eta banaketa horrela izatea. Norbaiteko ekarpenik edo egiteko asmorik, bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak, aho batez onartua. Hauek ziren gaurko udalbatzarako genituen eztabaidagaiak, norbaitek zerbait aipatzeko nahia baldin badu, luzatu nahiko nuke aukera. Erregu eta galderak, badaude? Berez, ezohiko udalbatza den heinean, berez ez dago, baina ez dut nik ukatuko norbaitek inolako ekarpenik egin nahi badu, aprobetxatzea momentua. Alda? Berez ez, baina informalki edo aktan ez da jasoko, baina Batez ere nahiko nuke jakin nola 2 aste gertatu zen, Biruen parkian gertatu zen isuri gorri hori bota zutenetikan, zerbatikan guandikan dago zikina, eta ez dute garbitu. Eta markatu. Eta botzan hitzu udaltaldeak ez, alderdiak txalotu zuen ekimena, eta udaltaldea, haber zer pentsatu hortaz. Nik alkate bezala hitz egingo dut, eta gero
nahi badu Ahotsa-Anitzeko udaltaldeko bozeramaileak hitz hartu Ahotsa-Anitzei buruz egindako galderan, berari luzatuko diot. Buruhauste handia eragin digu udalari Piruen parkeko urmaela tintatu izanak. Egia da, ekimen sozial baten edo ekimen baten ondoriozko koloreztatzea edo egin dela ur horretan, eta protesta ekimen horrek zentzu bat zeukala, zela Palestinaren aldeko aldarri bat egitea. Baina aldarri hori egiteko ura tintatu izanak buruhaustea eragin digu, izan ere hori bere lekura bueltatzeko kudeak eta lanak ez dira errexak izaten ari. Ura agentziarekin hitz egin da, teknikariek hitz egin dute, ingurumen sailarekin ere gaiaz hitz egin da, izan ere arrisku bat bazegoen horko urmaeleko ura itsasora isurtzea. Ez da itsasora isuri, egontzen lehenengo egunean txantxa batzuren edo isuri bat, baino sistemak uraren edo riegoaren edo sistema itxi egintzen berehala, eta ez da isuri nabarmenik behintzat gertatu ibaira eta beraz itsasora. Kasu horretan aurkitzen ginen egoera zen ur horrekin edo ur horren tratamendua nola egiten dugun. Eta ur horren tratamendua egiteko bi aukera gutxienez badaude. Uraren kutsadura maila larria baldin bada modu batean tratatu beharko da, eta uraren kutsadura edo espalin badago kutsadura larririk beste modu batean tratatu egin behar da. Horretarako, ura agentziak berak etzekien hemen inguruan ur horren azterketa egiteko enpresarik edo egon zitekeenik. Gomendatzen ziguna zen, uste dut Castellongo edo enpresa batetara analisi horiek egitea bidali behartzela edo horrela egiten dutela beraiek. Horrek denborak ere asko luzatuko lituzke, orduan teknikarien aldetik eta elkarlanean bilatu genuen Irungo enpresa bat analisi horiek egiteko, baina uraren analisiak egiterako garaian aztertu behar ziren parametroak ez ziren egun batetik bestera iristekoak, eta kontutan izanik Irungo jaietan gertatu zela, ez banago oker San Pedro egunean edo bezperan izan zen, bezperan 28an izango zen, azterketak edo uraren laginak hartu zituzten San Pedro egunean, baina San Martial egunean ja ez zeuden lanean, eta aste honetan edukiko ditugu lagin horren emaitza guztiak. Parametro batzuk iritsi dira eta badirudi ura ez dela kutsakorra edo botatako produktua ez dela kutsakorra, baina falta ziren bi parametro gehiago aztertzeko epe luzeagoa behartzutenak, eta jakinarazi digutenez bihar jasoko ditugu emaitza guztiak. Egindako ekintza horren laginak ematen badute ura ez dela kutsakorra izango, tratamendua edo garbitzea urmaela errex xamarra izango da. Aldiz, kutsakorra baldin bada botatako produktua zisterna moduko batzuetan ustu egin beharko da, eta 3 kamioi beharko dira urmaela ustutzeko. Horregatik, gaude lanketa prozedura batean, non egun batetik bestera ezin dugun egoera bideratu, eta emaitzak edukitzen ditugunean, baloratuko dugu, ia ur hori ateratzeko sistema egokiena zein den, eta ahalik eta azkarren jarriko dugu bere egoeran urmaela. Hori udalaren ikuspegi batetik. Ez ditxuk nahi baidu aipatu Ahotsa-Anitzek egin duen proposamena edo irakurketa, berari emango diotitza. Bai, arratsaldeon. Hori da, nik alderdiko bozeramaile naizen aldetik, esango dut, ezagutzen gaituztenak badakite Palestinako kausarekin oso sensibleak garela. Aurretik ere egin izan ditugu beraiekiko solidaritatearekin mezuak eta ekimenak.
oso kezkatuta gaude, azkeneko asteetan jasaten ari diren jasarpena. Eta aste honetan bertan ikusi dugu nola, egoerak okerrera egin duen. Hau esan da, egia da ere, barne hausnarketa bat egin dugula, eta agian ez genuela asmatu komunikatzeko moduan. Ez dugu guk egin, baina bat egiten genuen mezuarekin, ez moduetan. Eta egia da, ikusi genuenean isuri bat ematen ari zela, guk ere kezka handiarekin ikusi genuen, ze inolaz ere, badakigu gure artean ere askotan elkarri bota dizkiogula, errebindikatzeko moduetan ez gatoz bat, baina Abotxanitzek inoiz ez du naturaren kontrako ekimenik egin, inoiz. Eta orduan hori ez dugu begionez ikusten. Eta hori esateko duguna. Bestelakorik? Gaur nota atea uzute, atea udalak, gobernu taldearen hitzak, batez ere komune autogaurrigarrian irekiera direla eta hor jartzen die bi komun zaudetela ados aztertzen ari zaetela, batez ere leku egoki, kokapen egoki batea amatea edo ez. Deigarri egiten zait, proiektu honek hasi zelako abuztuak 2021ko abuztuan hasi ginen proiektu honen atzea eta aurrea, batzorretik pasa zen, lehiaketa egin zen, egon zen bere momentuan irekilako kapenak eta ekarpenak ekartzeko epe guztiak eta ez genuen deus jaso. Eta halako batean orain irekitzeko orduan zalantzak sortzen dire. Ez dugu begi honez ikusten iritzi hori, batez ere bere kostua daukalako, 100.000 euroko koste bat izango ditu horiek mugitzea, eta deigarri egiten zait, ekarpenak ekarri gabe eta behin jarrita, zergatikan zalantzak orain irekitzeko. Hori da zerbitzu publiko bat, eta ne ustez, bizilagunak eta kanpotik etortzen den guztiak, zerbitzu hori jasotzeko nahian daudela. Lehenik eta behin hasiko naiz esaten, egintzen proiektua ez dela bete. Eta adibide bezala jarriko dut Mendeluko komun publikoaren kokapena. Hau da, proiektua zegoen eremu batean, eta kokatu da beste eremu batean. Kokapen horrek jendartean sortu ditu, eta guk hala jaso dugu, hainbat kexu edo esango dut. Baina are gehiago esango dut, eta gure harridura da, jarri dugunean mahai gainean kexua horiek jasotzen ari ginela, aipatu zaigula itsas jabariko eremu publikoan jarri dela kostasen baimena izan gabe. Beraz, ezin zela hor kokatu komun publiko hori. Orduan, jasotako kexas aparte, proiektuan jasota etzegon kokagune batean jarri eta gaina jabari publikoko eremuan kokatu izanak eramaten gaitu hausnarketa bat egitera, haizu, nola kudeatzen dugu hau, egin behar dugu eskaera bat kostasi edo lekuz aldatu behar dugu, ezin dugu ireki kokagune desegoki eta beharrezko baimenik gabe ezarritako kokagune batean ezarritako komun publiko hori. Bestalde, martxoak 8 plazari buruzko kexak ere ugariak dira. Bereziki, han biltzen diren Korreoseko edo martxoak 8ko plazan dauden bankuetan biltzen diren pertsonen aldetik esaten zaigu, oso atsegina eta oso egokia ez dela banku batzeuren parean komuneko sartu irten hori egitea. Eta Sabino Aranan egiten ari diren obretan ikusita nola gelditzen ari den autobus geltokiaren inguruan plaza handi bat
bilakatu da lehen txikiagoa zen espazio batetan, eta hausnarketa fase bat egin nahi dugu kokalekua egokiena zein izan daiteken hausnartzeko. Zuk aipatu duzu, 100.000 euroko kostua izan dezakela, guri behintzat teknikoek oraindikan ez digute, eta hori landu dugula eta informazioa eskatu dugula, ez digute horrelako kopuruetaz hitz egin, ez digute zehaztu ere egin kopuru bat, baizik, hausnarketa bat egin behar dela, eta komunikatu duguna da, hausnarketa prozesu horretan gaudela, eta eskatzen dugula mesedez, ireki aurretik edo egonkortu aurretik, goazen hausnartzera kokaleku egokia den, mendelukoa bereziki ia hor jarri daiteken edo ez, baimenik lortu dezakegun edo ez, eta hausnarketa baten ondoren irekiko dugula ireki behar den kokalekuan, behinbetikoan edo behinbeinekoan. Ez dugu aterik izten, baina hausnarketa batetan gaudela eta momentu honetan erabaki dugu ireki aurretik jakitea, informazioa biltzea, eta informazio horren arabera erabakiko dugu eta partekatuko dugu taldeekin zeintzuk diren atera ditugun ondorioak eta ikusiko dugu ia partekatzen ditugun ondorio horiek edo ez, baina proiektu bat eta hitz egiten aritza eta proiektuan gauzatu behartzuen modura bezala ezarri beharrean beste kokaleku batean ezarri izana, eta gaina jabari publikoa izanik, kezkatzen gaitu noski. Ja proiektu nik eraman detela, aipatuko izu zergatik izan den mendelukoa egila da, hor junbia zen beste kokapen batean, eta aldatu genuen zergatia, azken ordua eta justo makina inbar zuen solua eguna, bizilaguna kontra jarri ziela hor jartzea ez zutela ezagutzen, eta zutela ezagutzen ez da posible, zeren mendelu elkartei bai esan zitzaien, eta publikoki sare sozialetan jarri, horrian udaletxeko horrian jarri zelako non izan behar ziren kokapenak. Beraiei entzuntan gero erabaki zen han jartzia, bera hoietako bilera hartan bizilagunak, bai alde batekoak eta bestekoak aipatu zutela leku egokia zelako, zergatik hortikan jungo da guain esleitzen ari den, obra esleitzen ari den San Lorenzoko bidegorriaren gatik, hortikan dijoalako. Bai, pasa izan zen teknikari eta udaletxeri eskatzia baimena kostaseri, fallo tekniko bat egon delako hor, baina ez ginen jabetu momentu horretan, o ziren jabetu momentu horretan. Eta gero bestia martxoak 8ko komuna jarri izan kokapen horretan, teknikoki ikusi izan leku hoberena zela hartzen zulako, bide guztia denak hortikan hartzen zulako. Batez ere autobusetikan jisten dela abion dakalako komunak, autobus bila portutikan etortzen dena bidean dagolako, portutikan puntalalea joaten dena bide naturaletikan dijoalako, alde zaharretikan turistak eta bertakoek portura jisten dieneko bertan dagolako komuna, eta gero portutikan Muliat eta Zezen Plaza Resileandetikan juten delako ikusi genulako bide naturalak diela oinentzako gehien bat hartzen zituen lekuak zirelako. Horregatikan erabaki zen martxoak 8. Dele itxusia pixa egiten dela kanpoan edo ez, dakabe eman para, izten du, tapatzen du, eta nahiko nuke jarri hori olako modelo bat aukeratu zelako, batezeke 177 gutxigo erabiltzen delako barruan, kanpoan izan da urinarioak edo pixa egiteko pixatokila hori. Horregatikan hor jarri izan. Esaten dut guain publikoki azalpen guztiak, zeren gaur nota bidez ikusi ditelako kexa hori. Udaletxean kexaren bat ez da sartu kokapenen gatik. Kexaren bat. Eta dirua nondik anatea dut, proiektutik anatea ditut. Batez ere ikusi ditut obra zibilak zenbat kostatu duten leku bakoitzan, eta gero gutxi gora bera kalkulatuta kentzen den lekuan obra zibila hori horren kostoa. Horregatikan. Eta datu horiek publikoa dire. Eta horregon naiz hori behiratzen. Batez ere azaltzeko. Udal etxeako udal gobernuak atea du nota bat gaur eguardian, eta horren zalantzetan azalpenak nahiko nuke eman. Batez ere, proiektua niri izan zelako, niria ez udaletxekoa, baina nire ardurakoa, horregatik. Debatea interesgarria egiten zait, izan ere, ni udal honetan nagoen eskerostik
2015 urtea eskerostik ez dakit zenbat bider proposatu dudan nik edo nik ordezkatzen nuen udaltaldeak aurrekontuetan komun publikoa jartzearen beharra bagenuela. Eta zenbat gora bera izan diren gai honen inguruan, 2023 urtean jarri dira komun publikoak eta udal batzordetik edo udal gobernu taldetik ebatzi duguna da ireki direnez komunikazio bat egin behartzela udalaren izenean ireki direla esateko. Eta nola erabaki dugun kokaleku egokiak izan daitezken edo ez hausnarketa bat egin behar genuela, hori ere komunikatu egin behar genuela. Proiektuaren edo kokalekuz aldatzearen kostuak berriro errepikatuko du teknikariari galdetu zaie eta beraiek ez dute kuantifikatzen jakin. Nik zu behiratu baduzu proiektuan edo nahi duzun tokian, nik teknikariek esaten diaten naren arabera jardungo dut. Ez nahi zausartuko hemen kopuru bat botatzen. Baina bai kexei dagokionean udalean ez dela jaso kexarik, nik esango nuke, eta lehen aipatu duzuzuk sare sozialak, eta nik uste esango nuke udalaren sare sozialetan komunen kokalekuaren inguruan kexa ugari jaso direla. Denok ikusi ditugu sare sozialetan jaso diren kexa ugari. Orduan, nik uste dut jabetzen garela eta kalean egoten baldin bagara ere, eta egoten zaretenez entzungo zenituzten zenbait kezka kokalekuen inguruan, nik uste dut hausnarketa fase bat, eta espero dut hausnarketa azkarra izatea hartzea, bidezkoa dela, gustatuko litzaidake nola ez niri jarri direnak edo gehiago egotea aldezarrean adibidez komun publikorik egotea ere gustatuko litzaidake, baino ni bai konprometitzen naizena da, kokagunez aldatzen baldin bada, beste udaltaldeekin partekatzea hartuko dugun erabakia. Eta mantentzen baldin baditugu dauden kokagunetan ere beste udaltaldeekin konpartitzea horretara konprometitzen naiz. Zeren hemen eman den azalpena gaur, aurretik lehen aipatu dudan bezala proiektuan jasota zegoen eremu batean eta ondoren erabaki zen aldatzea, baina gu enteratu gara behintzat sare sozialetan ikusi ditugun argazki eta kexengatik. Ez hemen udalean izan dugun ekimenean elkarrizketa bidez partekatu delako. Orduan, ni bai hausnarketa egiten dugunean eta espero dut ahalik eta lasterren izatea hausnarketa hori, komunikatuko da, ia mantenduko diren leku berean eta irikiko diren, behin-behingoz edo behin-betikoz. Eta hori denon artean informazio hori elkartrukatuko dugu, eta ez dauka zalantzarik kokagunez aldatzea erabakitzen baldin badugu eta horrek gain kostu batzuk eragin behar baldin baditu ere komunikatuko dugula eta zergaitik hartzen dugun erabaki hori ere komunikatuko dugula. Bai udaltaldei eta baita herritarrei beraiei ere. Beste gairik? Bai, batez ere argitu gure boska guztiak aldezkoak izan diela, udaletxe, udalbatza honetan, batez ere badakigulako tramite administratibo utza dela, utza, eta batez ere batzorde guztiak importante diela, eta hori dena oniritzi emateko, eta gu alde gaude, da lan eredua, da lan egiteko eta hitz egiteko eremuak batez ere batzordeak, eta nahiko nuke eztabaide guztiak udalbatzean egin beharrean, batez ere batzordetan egin zen batzorde dire eztabaidatzeko gunea eta negoziatzeko gunea, eta ez udalbatzan gero kexa guztiak helarazteko, batez ere azkenak urtetan gertatu den moduan. Horregatik gu alde gaude sinisten dugu batzordetan eta horrengo ekingo dugu lanari, batez ere horregatik justifikatzeko. Posten hau, entzutea hitz hauek, zeren guk aipatu izan dizueguna talde ezberdinei da, batzordeak soilik udalbatzara eramateko gaien tresna izatea aparte gustatuko litzaigukela lan tresna izatea gai ezberdinak jorratzerako garaian eta aldela eztabaidak eduki behar ditugunak udalbatzan izango ditugu eta debateak nik gustura jasotzen ditut. Baina batzordeetan eta horregatik uste dut egin ditugula baitare orain gaurko udalbatza prestatzeko bilera bat baina gehiago bai taldekakoa eta baita bozeramaileena eta nire apustu sendoa izango da batzordeak
ez hemen aipatu dugun gutxieneko maiztasun horrekin bakarrik, baizik askoz ere maiztasun gehiagorekin egitea, eta gonbidatzen zaituztet, inolako kezka zalantza edo nahirik baldin baduzute batzordeak edo bilerak deitzeko, eta pres gaudela elkar lanketan jorratzeko, eta uste dugu komunikazio hori noski orain arte izandakoa baino, zeren orain arteko batzordeetan diktaminak ekartzeko tresna bat ziren, udalbatzara eztabaidarako diktaminak ekartzeko tresna bat ziren, eta gustatuko litzaiguke urrats bat haratago egin, eta gai askoz gehiago informatu eta elkar trukatzeko ekimenak izatea batzorde horiek. Eta gero udalbatzara ekarri behar ditugunean gaiak noski, partekatutakoak baldin badira, ziur nago, askoz ere eraginkorragoak izango garela eta askoz ere hobeto lan egingo dugula. Hori helburu bezala finkatu dugu gure buruari eta partekatzen baldin bada, posten hau biziki. Beste gairik, udalbatza arratsaldeko 7 eta batetan amaitutzat emango dugu, idazkari jaunak ongi baderitzo. Eta, jakin arazi nahi dut, nire asmoa aldela datorren astean, lehen aipatu dut udarako hilabeteak ohiko udalbatzarik ez izatea nahiko nukela, eta uztailako 31 baino lehenagotik 2022ko kontu likidazioa ekarri behar da udalbatzara, orduan nire asmoa da datorren astean egitea udalbatza hori, hainbat berri ematekin eta lehendik datozen gai gutxi batzuekin udalbatza egitea, udarako behintzat bete beharrezkoa ditugun gauza batzuk beteta eukitzeko, eta horregatik, nahiz eta batzordeak ez dauden osatuta, konbokatu zaizue, nik dakidala behintzat, asteartean bilerak burutzera informazioa trukatzeko, izan ere kontu likidazioa berez diktaminatuta dago, baina zinegotzi berriak baditugunez gure artean, informazio hori transmititzea eskatu dut kontu hartzaietzan, eta jorratuko ditugun beste gai gutxi batzuk ere, bertan informatzeko bilera deitu dugu, eta aldela behintzat, espero dut datorren ostegunean, beste ezoiko udalbatza bat egitea, udarako behintzat udalbatzen lanak amaituta emateko, eta hori izan da nire eskaera bat. Nahi nuen gaur burutzea, baino etzen egoki ikusten, eta orduan datorren astean egitea proposatuko dugu. Ados? Mila esker eta datorren astera arte.